Por el Grupo Parlamentario de Izquierdas por la Independencia le corresponde el uso de la palabra a la senadora Duarte López. Esan dugun bezala, ostiral honetan, indarrea sartuko den Europako migrazio eta asilo itun berriaren aurrean, giza eskubideen defentsan diharduten ehunka eragileek eta nazioarteko erakundeek neurri hauen aurkako gaitzespen irmoa adierazi dute. Europako erakundeen aurrean Amnistia Internazionaleko zuzendariak adierazi duen moduan, inoiz baino argiago dago migrazioari buruzko itun honek hainbat hamarkadatan atzera egingo duela asiloari buruzko Europako legeetan, sufrimendu handiagoa ekarriko duelako eta pertsona gehiago giza eskubideen urraketak jasateko arriskuan ipiniko duelako. Adingabeak dituzten familiak barne de facto atxilotuko direlako Europako mugetan beren babes beharren ebaluazioa ukatuz. Europan ez sartzearen fikzio juridikoa deritzona aplikatuko da eta funtsean honek esan nahi du iristen diren pertsonak Europako lurraldera inoiz iritsi ez balira bezala tratatuko direla hemen egon arren dagoeneko. Eta honek esan nahi du pertsonak masiboki atxilotuko direla zentro eta uharteetan eta 9 hilabete egongo direla inolako eskubiderik gabe. Ostiraletik aurrera onartuko da estatuek 20.000 euro ordaintzea guztion diru publikoarekin Europatik kanpo bidaliko diren pertsona bakoitzeko. Gure mugetatik kanpo dauden zentroetan sartu ditzaten. Eta praktika hau dagoeneko Italiako eskuin muturreko gobernuak martxan jarri du. Albanian kartzela moduko bat sortuz, orain Italiako auzitegiei esker konfirmatu dugu zentro honetan giza eskubideak urratzen direla etengabe. EH Bildutik argi adierazi dugu, neurri hauek atzerapauso nabarmena dira asilo eskubideren arloan eta Europar Batasuneko oinarrizko eskubideen gutunaren aurka ere egiten du. Europa premisa baten gainean eraikizelako. Giza eskubideak izango zirela demokraziaren oinarri. 20. mendeko tragedien ondoren adierazi zen inoiz gehiago ez zirela onartuko jazarpena, diskriminazioan edo bazterkerian oinarritutako sistemak eta horregatik sortu ziren errefuxiatuei buruzko Genebako hitzarmena, haurren eskubidei buruzko hitzarmena eta giza eskubideen nazioarteko zuzenbidea. Tresna horiek ez dira adierazpen simboliko hutsak guretzako. Konpromiso juridiko, etiko eta politikoak dira. Eta konpromiso horiek urratzen ditugunean ez da politika publiko bakarra hausten. Europako proiektuaren sinesgarritasuna eta zentzua bera ere hausten da. Estatu askok dagoeneko printzipio hauen aurka jokatzen dute eta guk, gure estaturik gabeko nazioa garen honetatik, inoiz baino indar argiagoz defendatzen ditugu tresna horiek, pertsona guztien giza eskubideak salbuespenik gabe babestu behar direla. Une honetan, Euskal Herriko gizartean eta agendan migrazioa pilpilean dagoen gaia da, zalantzari gabe. Baina kontuz, eskuin muturrari salda lodia egiten dioten diskurtsoekin. Herri erronka handia dugulako eskuartean, sakon eta patxadaz aztertu beharrekoa. Gure aldetik eskubideen babes eta bermean oinarritutako sistema eta migrazio politika defendatuko dugu. Irmoki sinisten dugulako asilo sistema bermatzaileak, borondatezko itzulera duinak, erregularizazio bideak, bizileku baimen zabalagoak eta ezbairik gabeko salbamendu baliabideak lehenetsi beharko lituzken Europar Batasunean. Salbamentoko barkua gure ondoan gelditu zen eta soka luze bat eskaini zigun. Lehenik haurrak eta emakumeak igoarazi zituzten, gu denak oihuka hasi ginen gure txanda eskatuz, eta ondoko ontzitik tranquilo esaten ziguten. Nik frantsesez hitz asko dakit eta segidan pentsatu nuen hitz horrek lasai egoteko esan nahi du. Orduan, pixka bat baretu nintzen. Nire txanda iritsi zen, soka luzatu eta barkura igo ninduten, eta estalki bat eta ura eman zizkidaten. Trago bat egin eta negarrez hasi nintzen. Haur txiki batek bezala egin nuen negar. Gero zutik jarri eta ingurura begiratu nuen nondik nentorren ikusi nahian. Orain badakit, itsasoa ez da inor esertzeko lekua.
Amets Arzaiuz eta Ibrahima Balde, eskerrik asko.